Jan Urbieta, ezagutu. Hore, zuberezko elementu da. Haupa bat, gaixo. Ikusti, zukaldian nago, baina ez da nik normalian iteituan gauzak, Baina gustatzen zait, lagunekin elkartzen aizenean eta zerbait prestatzea. Eta gaurkoan erabakiek tortilla patata bat izia. Eta ez pentsaren nolako tortilla bat izango da nikan, Ez. Martxa asko duen tortilla bat izango da. Tortilla egiten nahi naizen bitatean, izango dizuen, ni duela 23 urte jaio nintzala, munduko herririk politenian. Eta Zumaian noski artista pila badabil, eta tartean ni. Ola garru baten antze ibitzen naiz, toki guztitan, saltza guztitan sartutan nabil, eta ikusiko dituzue. Irudi hauetan aurtengo Santelmo jaietako tamborra zuzentzen ari. Eta DJ bezala ere ibiltzen naiz, hori bai da nire beste lanbidetako. Bani, betian nahi gustatu izan zen ikusentzunezko mundu hau, ez? Bai abestia, bai dantzatzia, bai antzerki pixkat eitea. Eta, bueno, ikusi, lotzatila naiz, baina, bueno, nahituan gauzak, erakusta ditut. Eta kantuanen naiz askotan ibili profesionalki, baina bai izan zait beti gustoko izan dudan gauza bat izan abestia. Eta, bueno, hori erakutsiko dizuet, oain gontan kantuan, saio honetan. Bueno, eta tortilla bukatzeko, baleik pikante pixka botatzea. Ikusiko duzue. Hola a todos los telespectadores que cantuan. Este es un nuevo programa, por favor. De cantar, de bailar, de sacar todo para afuera. Bueno, ikusten ez zuen, Zumaiako zinean nago. Bueno, eta estenatoki gainean, beti sentitu izan ez ondo. Bai abesterako orduan, bai antzerki lanetan, eta ikusi duzuen bezalaxe, imitatzen ere. Bueno, Julián Yancy, un beso muy fuerte de tu amigo y queridísimo Boris Aguirre. Te quiero. Bueno, bukatu da, hauxe da dana. Ondo eta da, Gustu gauzue?